dizuela, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, Aitor, Binakako txapelketak txapeldun berria du gaurtik aurrera. Aitor Elordi izena du eta Mailabetik dator. Eskerrik asko. Azkenin, txapelketa ona gule pentsatot eta merezi gendule. Baina, hemen azkenien merezi da benak txapela ez da birabazten, ez? Finalin hogeta birentzen denak. Eta, azkenien semifinaletan, erdi kolokan ibiliga. Gero azkeneko partiduen, Altuna eta Tolosa garaipenetik 3 partidora. Tolosan ez usteko txarro hori eta finalin sartzeko eraik honena esan izen. Baina, behin finalin egon da hogeta bireldun egin duen. Eta, elkarrezketan esana moduen, txapela hau Tolosantzako. Jose Javier Zabaleta, 4. txapela iada zurea da Binaka. Oso pozik ez. Lehenengo eskerrik asko Aitorri, hainbeste laguntzagatik, eta etorri diren guztiei zergatik, olako giroa ez dut inoiz ikusi. Etxean gainera aurrenengoa. Bai, etxean, etxetik oso gertu, karagarri pozik, gainera hori, nire jendean mendagoelako batez ere. Zorion abioi, eskerrik asko. Eskerrik asko. Nerbizuk eta presin hori ondo kudatu dutela uste dut, baina gero partiduai erreparatuz, final brillante bat ez dut uste izen dela, eta guk igual sendotasun gehitxu erakutzi dugu. Oso ongi hasi gara, Elordi mina egin du, sakearekin, eta nire bai lehenengo tantotan, nahiko ongi gozatu dut, eta hor hartu dut artetxo bat, ez? Gero beraiek ez dutu dute, eta jakin izan dugu hori pixkate aguantatzen. Azkenean ere bai, nik uste dut bigarren zatian pelota batekin asmatu dugula, eta horrekin nik uste dut partidua aurrera atera dugula. Tolosai ez behar bat, zoritxarrez, eta danoi bisotza apurtuako nori ikusitxe, eta elkarrezketan esana moduen, txapel honen zatia handi bat, berantzako, zen nik uste, pelotak sordotzela, olako final bat. Bera badaki, txapel hauen zati handi bat berarentzat dela, azkenean ni ezagutzen dudanetik oso ongi portatu da nirekin, harreman sendoa egin dugu, eta hemendik bidaltzen diot Xabiri besarka handi bat eta txapelaren zati bat.